Horein hitza emango diot Gipuzkoako Diputatu Nagusia Markel Olano jaunari, berak harrera egin dezan, Markel. Bai, mi esker, egunon guztioi, guzti egun da eskerrik asko, gaurko gaur eta bihar espatuko dugun kongresu honetan etorri zarela talako eta parte hartuko duzu delako. Pozgarria da niretzat, Industri Sek Kongresu honetan irekiera honetarako erantzuna ikustea, hemen dagoena eta torriko den jendea zenbat izango den jakitea eta ikustea. Zibersegutasunaren gaia lehen mailako desafioa baita gure industriarako eta gure lurraldeetako. Eta, beraz, horren inguruko ezagutza esperientziak eta lurraldean dugun indarra konpartitu, zabaldu eta aberastea oso garrantzitsua da guretzat erakunde bezala. Mila esker baita ere, gaur eta bihar gurekin izango zareten nazioarteko ordezkari eta izlariei zein Gipuzkoako enpresetako ordezkarioi, hori, ongietorriak denok. Gipuzkoako foru aldun dia, apostu sendoa egiten ari da, gure lurraldearen eta oroar gizartearen etorkizuna gaurtik bertatik lantzeko. Joan diren azken urte hauetan, jasandako krisiak mundu aldakor bati utzi dio lekua. Eta testu horretan, inoiz baino garantzitsua goda, gure lurraldeko funtsezkoak diren ...desafio nagusiak identifikatu eta gure bidea egitea arlo horietan. Hain zuzen ere, desafio horiei erantzunak emateko, etorkizuna eraikiz programa... ...abian jarri du furbaldundiak, testu inguru horretan kokatzen dugu... ...hain zuzen ere, zibersegultasunaren alorrean gipuzkoako foru aldundia egiten ari den lana. Etorkizuna eraikiz, estrategiak ardura edo kezka horiei aurre egin nahi die eta aurre egin eta eragin nahi dugu gure lurraldea aintzindaria izan dadin. Esperimentaziotik eta elkarlanetik landu ditzagun gaur egungo gizarteak planteatzen dizkigun desafioak. Hoien artean kokatzen da zibese gortasuna, baina baita ere elektro muikortasuna, zahartzaroa, euskararen etorkizuna, kontziliazioa, gastronomiaren etorkizuna eta hainbat eta hainbat gehiago. Epe ertainera eta luzera begiratu eta etorkizunari aurre hartu nahi diogu. Ambizioz, gure gizarterako eta ongizaterako funtsezkoa diren gaiei helduz. Enpresak, elkarteak, ezagutza zentroak, erakundeak, sarean lan egitea da etorkizuna ere ezagarri nagusietako bat. Orain arteko eskema bertikalak zaharkituak eratu dira eta gainera, Etorkizuna ere ikitzea guztion ardura da. Konsensuetan eta lankidetza yonharritoko erantzunak eskatzen ditu gaurko gizarteak. Jokoan dagoena izan ere, etorkizuneko Gipuzkoa eta gipuzkoaron ongizatea baita. Desio eta espero dut gaurko eta biharko biharko landu dugun programak gogo eta prozesu honetan laguntzea. Balio dezala gure industria euna, Gipuzkoako zibersegurtasunako enpresak, erakundeak eta kanpoko esperientzia aurroratuak elkar ezagutu Esta lankidetza dinámica berriak marchan harceco, estos cuestionarios en desafío hasta averasten de zagún. En ese contexto de transformación, nuestra industria está abordando con fuerza el reto de la digitalización de sus sistemas de producción y de gestión. Contamos con experiencias muy avanzadas en este ámbito y la conectividad es ya una realidad en las empresas de Guipúzcoa. Por todo ello, en un territorio en el que la industria supone el 27% del PIB, en el que, además, uno de cada tres puestos de trabajo procede de este sector, con una máquina herramienta pujante y vital en nuestro tejido productivo, el reto de la ciberseguridad se antoja vital para la competitividad y la situación futura de nuestra economía. Se trata, además, de un ámbito en el que Guipúzcoa cuenta con un potencial de primer nivel, con empresas de ciberseguridad con una trayectoria importante a nivel internacional. Centros tecnológicos de, in y de innovación y de investigación referentes en esta materia e incluso startups de alto valor tecnológico que se han hecho un hueco en el mercado gracias a altas dosis de innovación y de creatividad. No me quiero olvidar de las universidades y de la red de formación profesional, que están generando ya talento especializado en materia de ciberseguridad. Según un reciente estudio realizado por la propia Diputación, el 84% de las empresas de Guipúzcoa cuentan con sistemas de producción conectados a la red. Sin embargo, solamente una de cada tres cuenta con un protocolo de seguridad, mientras que más de la mitad afirma haber recibido ciberataques en el último año. Asimismo, un reciente estudio realizado entre 20 empresas del territorio ha detectado un nivel medio alto de vulnerabilidad ante ciberataques que pueden llegar a comprometer los sistemas de producción. Por lo tanto, la, los ciberataques no son ciencia ficción son una realidad creciente que está ahí, que está ocurriendo y que debemos afrontar para la productividad y la competitividad de nuestras empresas y para que ellas no se vean afectadas. A su vez, nuestro territorio cuenta con un potencial enorme para seguir generando un nuevo tejido económico en materia de ciberseguridad. Contamos con empresas punteras, un conocimiento amplio, contrastado e innovador. La apuesta conjunta y decidida por la ciberseguridad debe ser el caldo de cultivo para generar nueva actividad económica en este sector. Y para que, además, nuestras empresas industriales sean punteras también desde el punto de vista de la ciberseguridad, con la ventaja competitiva que ello les pueda acarrear. Etorkizunez begira, ciberseguritazioaren alorra indartu eta bultzatzeko politika publikoak abieratzi ditu gipuzkoako foru aldundiak. Eta estrategia horren erdigunean kokatzen da ziur Gipuzkoa Industrial Cyber Security Center. Zentro honek urteko bigarren sei hilabetekoan zabalduko ditu ateak Zuatzuko enpresa parkean. Dagoeneko obrak martxan daude. Oinarrian Donostiako udalak eta Gipuzkoako Foru Aldundiak osatutako fundazio publiko bat izango du eta zibersegurtasunaren desafioan industria gipuzkoarari laguntzeko eta eremu honetan ekonomia aktibitate berria sortzeko helburua izango du. Gipuzkoako foru aldundiak, zentrora eta arekin batera bultzatutako e, egitasmoetan, bat koma bos milioiko aurreko bideratu du aurten. Ezagutza aurreratua sortzeaz gain, zibersegurtasunaren alorrean, lurraldean dugun kapital eta potentzialorren alorren topagune, izatea nahi genuke ziur zentrua. Aipatutako ezagutza eta talentu hori guztia gure industrialekin eta ezagutzaren arloko entitateekin, harreman eta jarriko duen gunea izatea nahi dugu ziur. Horretarako, ezinbestoko ezin dugu elkarlana. Erakundeon, industriaren, zibersegurtasunen enpresen eta berrikuntza eta ezagutza sarearen arteko lankidetza. Elkarlan hori behar, e, izan behar duelako, etorkiztuneko desafioi aurre egiteko oinarririk sendoena. Elkarlanean eta partaditzako dei hori luzatu nahi, lusatzu nahi gaurko ekitaldi honen hasieran, Eta horretarako hain zuzen ere mugarri garrantzitsua da gaurkoa Industri Sek Kongresua. Kongresu interaktiboa izatea nahi genuke, eta horren bitartez zuen gogoetak eta erantzunak planteatzeko moduan izango zarete, eta horretarako animatzen zaitu baita ere. Egin dezagun helbidea beraz, elkarrekin. Gure industriaren etorkizuna sendotu eta indartu dezagun. Gisa honetan, Gipuzkoaren eta Gipuzkoaren etorkizuneko ongizatea bermatzen arituko garelako. Eskarrik asko. asko.